Mikel Aramburu azpeitiarra da eta 16 urte besterik ez ditu. Zelaierdian jokatzen du Realeko gazteen taldean. Ezker eta eskubiko hankak erabiltzen ditu jokoan eta Realean Karpinek betetzen duen lekuan aritzen da bere taldean. Joan zen udan, 1.000 milioiko klausulaz kontratu profesionala sinatu zuen Donostiarrekin, eta 1.800 euroko klausula Atleti eroslea izan ezkero. Hala ere, aste bero honetan Real eta Atletikeko presidenteek bere izena aipatu ezarren, Arambururen egoera izan dute polemikarako izpide. Dena den Mikelek, bere jarrera garbi dauka egun. Ba, nire ilusio betean izan de Reali joatzi ez, Gipuzkoa ardana ezela. Eta nik momentu honetan etxet Realin usteaz. No, etxe ataliako nahen hori itxeo jaiti, baina nahi bitxet Realin segitzen nahi. Ba, nahi irutxet ete hori azkarregi dela, ze ondik 16 urteik izan den bezala eta gehiagi itxeitek. Ni usteaz eski lasa jautzi behar dela eta gehu denbori hongo gala, ba, inberda nahiteko, baina hon bintzet. Nik ustean etxo Realin da etxo presai bate. Ba, la urte kontratu bai firmaiat, da beste bi urte opzitu behaiek Realasa eskuidi, ba beste bi behar nahi behik luzatzeko eta ni etxet petxatea hori betetzia. Makina bat urte ditu bai aurreti Mikelek. Osasunez, bizi ditzala gerokoak, geroak esango ditu eta.